koikili zelan zauz. Eixo. Emoten zu inbidize, atletiken kontuk eta esaten abiltzen nien. Apurtxu berdai. Inbidize danak, pelotak, ales, danak ez, geni oso kirolzalean az, eta atxo honik etzen ikusten partidu bai. Sekulakoa... On zinen? On nintzen, fronteora jutekotan, baina azkenean sarrerak agortu ziela eta ba, atletik ikusi. Ete betik eta itzela izan zen. Karagarria. Nik behin bat galduko, David uste gertatzen den. Txikon bebai, lagunek izango zarie. Zegoen artin izango zarie, lagunek eta ezagunek eta azkenien txikitzu eda dana. Ba, Mikel bera bebai, urruti azkenien eleskano apuru ez. Nego txandilora bizten june horretik zaratamon egon nintzen bizten. Eta, bueno, ba, zaratamon be txikitzu eda, ez da? Eta bai, nire kirol saletasuna, ba... Konpartidu dut futbola beste kirolari batzukaz, txirrindularitzan bebai, eta bueno, ba, oin ez nahuela hain lotute, hain gatibu asteburu guztizietan bardine itxera, ba, segi duten dut asko eta asko nabil gozatzen. Badauk ezkarik eliteko kirolarien artien, ez bakarrik futbola, esaten gabiltzena, kirolari ezberdinek, zegoen artien lagunak zarete, zegoen artien batuta, badauk ezkarik izkuntzarekiko, euskaldunak zaretenok badako zuiek ezka euskararekiko, hitz egiten da, kirolarien artien oniburuz, edo ez? Bai, bai, sorizionez ganera, guazpalditxoan gabiz, reflexiño edo aurnarketa horrei, hori ekintzetara bideratu nahian, eta adibidez, Bizkaian, hogeita bost, hogeita mar bat kirolari batzen gara, modalitatez berdinetakoak, neskak, mutiek, hainbat ekintza gauzatzeko, ez? Horien artean, sentsibilizazio lanak, itzaldizek, taierrak, eta lengunean adibidez, aurreko aztean, egon nintzen Ainhoa Tirapuaz, atletikeko atezaina, eskola batien, bertan itzalditxo pare bat emoten, eta bai, kezka bat dago, eta ganera ez bakarrik kezka, ez? Hortxe gelditzen den, komentarizotan gelditzen den gauza bat, baizik eta, bueno, guzaiatu gare, azken baten geure enpresatik apurtzua bideratzen, ekintza batzuetara egoera hobetzeko, ez da? Orain, futbola utzi zenuenetik, bueno, ba, honetan lanien zabiltzelako, futboliste zinenien be, kezkau bat zenuelako, eta erabiltzen zenun atletikeko futbolisti ezarela, eskoletara joateko, itzaldiak emoteko, eta esateko, hemen txegauz, futbolari profesionalakara, lehenengo mailan jokatzen dugu atletikekoekara eta euskaldunakara. Bai, eta normaltasun ezitzen dugu, hori importantia bai, ez, mesu hori helaraztea. Azken baten, zeuk esan duzun moruen, atletiken bertan etorri eta niri zozer jo ninduen hor barruen, ez da? Eta ikusi nahan posible zala, ez? Naiz eta gaztelera nagusi izan, elkarrizkez da pilo batien, entramendu zuzendaritzatan, jokalarien arteko komunikazioan, jokalari entrenatzaileen arteko komunikazioan, horre beti esaten dut, adibide bardin, ez da? Baina atletiken gozari baten hostien, egon ginen apar bat, gipuzkoar bat, arabarra eta bizkaitar bat, edo zen kuadria eta egon lehiken profil linguistikoa, mantzekoa, gainera, igual, inkluso, eramaten badugu soka muga batera, izen un alko zan, igual, argazkirik eta zaienetarikoa, ez? Bi hizkuntza gustartzeko, ez da, ze lauetako batek ez zauen ulertzen euskara. Orduan, euskaldunok ohizko dugunez, gaztelerara pasatzen gara euskara modu batean baztertuz, eta hasi ginen gazteleraz, ez da, hor duen, bueno, komertazioa luzatu inzan, eta hortik eta bi hiru minutura, Gipuzkoarra eta nire arteko kodea euskara esanez, segi duen duen bardinen inguruen berbaiten, baina euskaraz, ez. Eta lan, ba, minutu eta pare bat berbaiten euskaraz, konturatu ginen gu, ostras, begitu gen duen eskerra, eta beste naparrari esaltza, bueno, iba, markatu, tal, ze, eskara konturatu, eta berak, modu baten emoso eskun guri leksinua, eta hortik etorri eta niri, ai ba, ostra, posible da, ez da, berak ez eskun, ez, zue tranquil, ni badak izuen artiendeko zuela kode hori, zegaitxe paso basare gaztelera, nahiz eta nik ez ulertu, badekot, eskue altzetako, ez, asko lusatzen basarie, ba, esango dutxo, ez, eta zabiz izan zenteretan, ez, ertaz, ez, horre konturatu nintzenik, dagoela, balore bat, errespetu edana, oso importantea, eta zorizionez, ba, kirol, taldeko kirol baten asko konbibitzen dozunez, ba, errespetu asko dekotzagu batak besteari, ez da? Inkluso izkuntza gaz bere, ez? Naiz eta ez ulertu. Eta esan, ostras, ba, posible da, ez? Errespetu bat dago, bi izkuntzen artien elkarbizitza bat egon, leike, inkluso argazkirik eta
txarrenean edo bueno, oztopo gehien ipin aldauzen argazki batean, ez? Hori estrapolatu egiten badugu edozein kuadriara, edozein familiatara, eskolatik kanpoko edozein egintzara, ba azkenean antzeko egora dituzu, ezta? Kuadrian bertan, ordun bateron batek nik uste planteamen bar dauzela kode berriak, ez? Osea, tratu batera iritsi behar da, ez? Azkenien egoleike, ba, ez dagoenak ulertzen, baina pres dagoena entzuten, adibidez orain horregaz gabi solbetan, ez? Belarri pres eta obizi, hori da hizkuntza kodeak aldatzeko jolas bat, gaina jolas baten bitartez, oso atsegina dana, ez da? Beste goera bat izeleike, esan dutena, ez dagoena ulertzen bez, edo ulertzen dagoena baina arazoak dituena berbaiteko, orduen, karo, no planteago dauz kode berriak, ez? Nik uste dut hor papel oso garrantzitsua jokatzen dugulak elebiduno garenak, ez da? Azkenean erreztasuna dekogulako hizkuntza batetik bestera pasetako, egia da kasu batzuetan sortuko direla konbertazio batzu apur bat arraroak, ze batek gaztelera ezingo dago eta beste batek euskeraz, ez? Baina aukeran ni behintzat pentsetan dut horrek zabaltzen dut zola euskarari atea, ze bestela egiten badugu betikoa, inoiz ez dugu entzungo euskara, ezta? Gaztelera jarraituko dugu entzuten. Ta bueno, behintzat etor kasu horietan aseguratuko dugu hizkuntzak entzungo direla. Zorionez, euskaraz berbaiteko arazo gehien dituenak edo bere burua ez dagoen ikusten hain kapaz, prest dagoelako euskaraz entzuteko ezagutzen dagoelako, ezta? Itzen godu horri buruz. Baina hori plantea egin behar da. Baten bate plantea behar da, ezta? Nik uste pertsona elebidune diezela hor kode berriak eta planteo behar daurienak. Kirolarekin lotuta jarraitzen zulako, eta batez be euskararekin, gaztetxuenekin lanien, futbolien lanien, ikerketa asko dauz, instituzioek ere jarri dute arreta, ia zegertatzen den herri batzuetan, bestietan, zegertatzen den gaztien artien, eta askotan, fokua bada, garazue bada, futbol taldietan batez, kirol taldietan, kirolen arteko ezberdintasuna badauen edo adinen arteko ezberdintasuna badauen galdetu behar dizu dalako, neskamutien arteko ezberdintasuna badauen, lan asko zabiltze detelako egiten horretan, baina fokue badau, esate baterako, futbol taldietan gazteleraz egiten dela. Eta zuek detektatuta daukazue, ohitura kontua dela, ez jakintza kontua. Klabe batzuk aldatzen zabiltzate, proiektu ezberdinekin, esate baterako federazioekin lanien zauzie, Bizkaian, instituzion laguntzarekin bebai, hor badagoelako, argi gorri bat ikusi dalako. Bai, kezka instituzioetik beratik torri da, azken baten, kirola esan duzu moduen oso elebakarra dalako, ez da? Eta horre gaztelera nagusi, hainbat arrazoien gaitik, segurazki arrazoi eta arrazoietan garrantzitsunetarikoa da formakuntza bera gazteleraz ematen eta eskaintzen dela, oro har, saluespenak saluespen, hemen egin duen ba futbolien alegintxo bat, eta urten zan talde ba, lehenengo mailako titulazio eta aterateko euskaraz jaso ebala formakuntzan, izte materiala euskaraz sortu gari zen duen, kriston lana, baina ez da normalizatu eta eskaintza, ez da orduan, formakuntza, nahiz eta euskaldu nahiz, nahiz eta euskara jakin, eta inkluso berbaiteko kapa zizen, transmisiñorako danean, hau da, zeuke zozer teknikoa transmititu behar dozunean, zeure buruarekiko, nola esango neuke, autoestima ez da bardina hizkuntza baten edo bestean. Nik inkluso beha zainen jolastu nebanean, fulean, kuriosu esan, han bebai etorri jaten olako zozer barruen, ondinon esan izen gero aipatu duten atletiken adibidea, horri ja esan oztraz zozerin behar dugu, bai hor duntxe bai kuriosua iruditu jaten, zelan niz eta gazteleraz eitzeko kriston problemak eukin, eta profil atletik danok jokalari guztiak ezagutu izkuntza, inkluso askoren artien, entrenatzai jokalarien artien eta jokalari batzuen artien euskera zein, menua, danontzako menua gazteleraz emoten zen. Gazteleraz eta txarto. Zeganera, goierri aldeko gaztelera ez da oso egokia esango geunke. Azken nien euren ama hizkuntza euskara dalako ez da. Orduan, prestigioa degon hizkuntza gaztelera, hori importantea da. Gero, formakuntza jasutzen da gazteleraz, hori be oso importantea da. Formakuntzarena, esan duzuna, transmisioarena, erreferente guztiak suposatzen dira gazteleratik datozena, futbola ja ez talako Euskal Herriko gauza bat bakarrik, eta esaten zabiltzen ohitura hori, nahiz eta guztiak euskaldunak izan, ohitura dau, azten garen entrenatzen, erderaz berbagetie bat abestigaz. Bai, azkenien ja irugarren
hanka edo esango nuke, alde batetik dago ezagutza, beste batetik dekozun gaitasuna, ez, berbaiteko ezagutzen duzune, bai, gero olako kasuetan jarrerak asko egiten dago. Azken baten jarrera egoki bategaz beste arazo guzti horiek gainditu aldozu zelako, ez? Baina voluntade handi egin behar da eta jarrera aldetik ba egin behar da oso klaru gure dozula euskarari ateak zabaldu edo ireki, ez? Modu baten ta azkenean honek lanak gabiltzasenak egiten eta euskaraldiak be bai dekon asmoa zentzu horretan hori xe bera da, ez? Apur bat jarrerak modu baten zirikatu edo barruen pertsonei sortarazi, zirrara berezi bat, hortik abiatzen dalako, jarrerak, holan dire, jarrerak eta oiturak oso lotute dauz. Ez badugu sentitzen, kostetan jako ataratea, ez da, orduan, erosoagoa da, ohizko jarrera bati eustea, eta kasu honetan, euskararen kalterako da, ohizko jarrera gaztelera segitea dalako, ez bakarrik kirolean, gizarte esparru askotan. Ze zaila. Bai, oso gatza. Ze zaila, ze zeregin daukazuen eskuartien, pausuz pausu nola lan egiten duzuen galdetu behar dizut, hau kontutan izan da. Futbola da, txarrena, honi dagokionez, ezberdintasun eta euskirelen artien, adina ezberdinetan umiek hartute ezberdina da? Futbola da, segurazki kirol ezberdinetatik, bertan egoera aldatzea lortzen badugu bestietan eragin gehien ukingo dagoena. Hori argi dago. Nik hori pentsetan eban egin dela mar urte, segitzen du pentsetan, baina lehen aipatu duzu ez berdintasuna, kirolen arteko berdintasuna dela eta genero berdintasuna be bai, baina kirolen artean oso ezberdintasuna handia dago, ez? Eta kasu honetan futbola errege da, eta beste batzuk, bueno, importantia diez, beste batzuk minoritariagoak, beste batzuk apena ezagutzen dire. Ni borrokatik nator, borroka libretik, Maiderk ez bazauen lortu zauena, hamen ezagute, ezagute esan ningo, ez da. Oso ondo ezagutzen duz, mas o menos, inoten nahizen da, punta batetik bestera joan, ez? Eta egite da, futbolean, esan duten bezala futbolean, eragitean eta aldatzean, egoera, segurazki horrek, efektu domino bat eukingo luke, ez? Baina oso zaila da futbolean. Ze futbolean, ba, autonomia handia dau, oso zaila da hor txertatzea, adibidez, ba, futbolean ez basara aritu. Ez totxue itxiko kirol elkarteak hor sartzen, gauzak aldatzen ziuteko, eurek espada be proposatzen, ez da? Kanpoko proposamenak txoka biten dabe barruko interesakin. Orduan, zaila da zentzu horretan, behin sartzen zarenien, eta, bueno, ni kasu horretan, sorte eukin dut, atletiken jolaztu dutela, eta nola bait hori futbol elkartietan lagur bilduz prez dauzela entzuteko aberse aldoten aporta honik, edo guk egoera bat hobetzeko, ez? Kasu honetan euskararena, beste kasu batzuetan berdintasunarena, beste kasu batzuetan kalitatea, beraz, entrenamenduen kalidadea, eta guta beste ez da. Sorte eukin dut horregaitik, ez? Eta betzetan eban hor aldo gula eragin. Baina, aldi berean, denboragaz, konturatu naz bebai, segurazki beste kirol batzuetan eragin ezkero, eta bagabiz, hor saskibaloian, beste kirol batzuetan eragiten lehen esan duten bezala, goita bostu eta mar kirolariekaz taierrak itzaldizek eta emoten, lan simultaneo bat egiten, ez da? Eragiten futbolean bai, baina beste kiroletan be bai. Eta uste dut, pentsetan dut, izango dela gehiago, bestietan emoten diren aldaketak futbola mobilu araziko dagoena, alderantziz baino. Eta agian okerri biligara urte batzut, ez oker, baina ez tiro hain ondo zehaztuz, bez gendun ezagutzen, eta gero hori normala da, ez? Ikesten dozu, eta ni hori naz, pentsetan dut oin, gehiago etorriko dela beste kiroletan eraginez, futbola aldatzeko alderantziz baino. Egia da esaten zabiltzena, hogei kirol federazioetan edo zabiltzilanien Bizkaian, atiek zabaldu dituztenak, egia dalako atiek zabaldu behar dituztela, zuek euren etxian sartzeko. Adibidez kasu horretan, futbol federazioa ez dago, Bizkaiko futbol federazioa, baina Osaskikoa, surf, arrauna, pilota, errikirolak, eskubaloia, egia esan bike deitzen den proiektua, Bizkaian kirola ere euskaraz, oso importantia da, azken batean, federazioa direlako kluben erreferentzia, ez? Eta bilatzen dago, proiektuek bilatzen dago erreferentzialtasuna hori, ez? Egotea federazio batzuk, urrats batzuk emoten dabienak, egin dugun diagnosiaren arabera egoera ez da ona,
hori onartu beharra dago, baina euren jarrera oso ona izan da, oso baikorra, eta egoera kaskarra eukin da, prez dauz, demoraldiz demoraldi hobetzen joateko. Hori garrantzitsua da. Jarrera arekin dekolako lehen esan bai, duena, ez da? Hori garrantzitsua da. Urte asko Kike Monarrezegaz lan eginda badakit jarrera ze garrantzia daukan. Ni oso itxea nahielako honetan kontuetan, baina egia da jarrerak oso garrantzitsua izela, diagnostiko bat egiten duzuen. Bai. Ateratzen da nota, Kirol Federazioetan eskaz bateko da. Bai. Baina, jarrera badago, eta jendea badago prest hori mugitzeko. Hori da, eta jarrera dagoenean gauzak aldatu di aldirez. Ez dagoenean, ba, agian arraskize hobi hau eda, baina ez da urratxik emongo, benetan emon behar dutenek ez dauzuelako prest. 2018-erako erronkak jarri dituzue, bestak beste erabilera hori, ja, formakuntza eta purtsuet jarrerak eta aztertu eta gero ja praktiko jartzen eskaz hori hobetzeko. Bai, aztertu diren atalak izan dira, ba, komunikazioa, arreta zerbitzua, daukaten gaitasuna, hizkuntzaren aldetik ulertzen dutena, erabiltzeko gaitasuna, hainbat aspektu, ez da, hizkuntza paisaia, orduan horren arabera nota bat eman diogu, podium bat irudikatuko bagenu, gehienak daude, hirugarren batzuk inkluso podiutik kanpo, hiru lau garren postuan, edo, bueno, kajoian esango denke, onena dauzena dauz bigarren kajoian, eta lehenengoan, ondino ez dau bat abez, ez da? Gero dauz beste hogeita bost federazio, ez dire bakarrik hogei aurreko urtean, 2007an, parkatu 2017an hasi zirenak, baizik eta beste hogeita bost, aurten, ba, proposatuko dioguna, gonbidatuko ditugunak sartzera ere, diagnosian, baina diagnosian ez gara geldituko. Gure duguna guk da, urratsak, denboraldik urratsak emotea, hau da, euren erritmoa errespetatu, ze hori zu importantea da, administrazio normalean eramaten du erritmo bat, baina kirolak darama bere erritmoa, eta kirol askoren erritmoa da, iraietik ikasturte erritmoa, ez? Iraietik bi urte uztartuz. Adibidez, benguen, bapio bat, 2017-2018 da denboraldia. Beste batzu bai urte naturalean itxen dabe, eta gero dauz beste batzu, atxirrindularitza bezala, surfa, arrauna, klimaren araberakoa direla. Orduan dira uren denboraldia, horri zeten da, ba, klimarik onena, ba, udaberrian hasi eta udazkena bueltan bukatu edo uda bueltan bukatu, ez da? Orduen bakotxaren erritmoa respetatuz, gure dugu urrats berriak eman. Hori da planteatzen duguna, euren errealitatera moldatuz, euri dituzten baliabidea kontutan hartuz, eta batez ere, bai, ASFEDEBI azkenean da, ba, bueno, Kirol Federazioen koordinadora, ASFEDEBI itzulpen zerbitzu badeko, azken batean, planteatzen ditugun lorgarriak diren helburu horiek, ba, horietan, ba, karo, lan asko dago itzulpen gintzakoa, batzuk ez daukate gaitasuna euskara idazteko, orduan apoio behar dire eurengan edo gugan, eta gero, nola ez, ba, ekintza konkretu batzuk, ba, adibidez arreta zerbitzuarekin harremana dekienak, edo komunikazioan, euren komunikazio guztietan. Ari asko ditu, esan zu, zelaian, transmisioan, euren esku dagoen entrenatzaileetik hasita, formazioak eta bar, hortik hasita, barrera zerbitzua, papeleo guztize itzultzie, gia dalako, behin hasten hasita, sekulako lan adabolako noren atzien, baina ideia hori da, instituzioak behintzat jarri dutela argi gorri honetan, basabiltzaten lanien honetan. Importantia da instituzioan, nik askotan indot, ba, udal asko gase lan, eta diputazio gase bebai, baina leku askotan euskara eta kirola bakotza bere lekuti doie. Orduen, karo, sabiz, kirolean eragiten euskararen presentziarea gotzeko, baina kirol ardura dune doiez beste erroio batera doiez. Orduen, kasu honetan adibidez, ba, zieratik, bai euskara zerbitzua, eta bai kirol, bueno, parkatu zuzendaritza, kirol zuzendaritza, eta euskara zuzendaritza, alkarren eskuti joan dire, eta horrek asko errazten dago. Hori da, herrietan, euskara teknikariekin eta lanien zabiltzatielako. Adibide praktiko bat jartze aldera, txurri herrin eta erandizon eta zabiltzate, bai ez lortu entrenamentu eta partietan euskara solgatzie. Esaten gabiltzena, batzuk izango die, belarriz jartzeko prest dauzenak eta beste batzuk berba egiteko prest, pegatinekin eta erabiltzen duzue, umiek, bueno, ba, esan dakue, joku baten sartzen bebai, ez da? Bai, azkenean inogune da, purtso bat, Euskaraldiak berak planteatzen dagoena, nola bait, kirolera bideratu, ia esan, lasarten egin zan, alegin bat, eolako ikerketa batea, ez da oso... Erakutsiko zuti, batek entzun egiten da, da bestie... Bai, da, azkenean jarrera bat. Besti berba egiteko prest.
presnau berbaiteko, ezta? Eta presnau entzuteko. Orduan horrek batez ere laguntzen dozku berbaiteko pres gauzen ontzako guk ez galdetzeko. Lehen esan daten adibidea, ez? Dekozu pertsona bat ez dakizula euskeraz dakien edo ez, distintibo bategaz ja badakizu. Ze, azkenean, bueno, dau baldintza bat hor, bizetara jolasean parte hartzeko baldintza importantea da euskara ezagutza, bai? Naiz eta egon pertsona batzuk ezagutu barik prest dauzenak bai entzuteko, ezta? Baina niri adibidez ikusten badot dekozula euskeraz aurikularrana, ez? Adi edo adi esaten dutzegu. Entzuteko prest naola, bai adi edo esaten jako bai belarri prest, ez? Beste sinonimo bat. Gu berbaiteko prest gauzenok, jo, ikusten dugu eta esan dut, ba, ja zuzenean egiten dutzute euskeraz. Orduan, berak igual esan, háblame en castellano porque no entiendo, vale, ba, deko, ez? Normalen, ipinten da baldintza moduen, ezagutzea egoera hori ez gertatzeko, ezta? Ja, zuzenean ni jakiteko zu badakizula euskeraz. Agian, zuk erantzuten doztazu gazteleraz, baina ni dakidan ez, zuk euskeraz dakizula, eta zuk dakizunez, ni gazteleraz dakidana, ba, azkenan elkarrizketa elebiduna sortuko diez. Inkluso azkenengo ikerketa honetan Lasarteko adibidea dela eta gero neurketa batzuk egin ziren eta askok erantzute biena gazteleraz, apurka hasi ziren pasetan euskarara. Errastasune hartzen, autoestima hartzen, orduan oso jolasaren bitartez dalez. Bai, azkenien ohitura aldatzen mazu pertsona batekin, ja ohitura aldatzen dalako. Azkenien gure estres linguistiko honetan, ez da? Bat abestien arpizek destifratzen egoten gara, euskalduna izango dago, ez da izango. Eta behin jakinda, eta zuek, bueno, umetxuekin jolasten duzu honetara, bakoitzak badauka, eta ekipuen bakoitzak badaki, ezea gutzen etzenuena, beste ekipoko orain badaki euskalduna dana be bai, bueno, badalako ohiturak aldatzen gitxi-gitxike azteko erabat. Txori herrin adibidez, Txori herriko mankomunitateagaz hasi ginen oindela urte pilo bat, aitzindari izan da honetan, eta hor Saski elkartea dago, Txori herri bazkeldan, eta baita be futbol elkarteak, lauzpagoz futbol elkartea, ba, somogu dio, Enderio, Lezama, Sondika, bueno, hor dauz bertako futbol elkarte gienak. Eta gero Erandion ere, bagabiz lanean, astrabudua eta Erandio futbol elkarteakaz, eta baita futbol elkartea den, baina berezia bakarrik, bueno, berezia. Bai, berezia ze leku askotan emakumien taldie dauz, baina ez da emakumien klub bat. Bezik eta emakumien talde da, klubaren barruen dauen beste talde bat. Kasu honetan Erandioko betiko neskat, dana diez, dekiz bost pasei talde, eta dana diez neskak. Hor duen, bueno, hasi ginen indela bilabete barrura begira, jolasa egiten bai jokalariekin, baita entrenatzaileekin ere, zertarako alde batetik egiteko registro bat, kuantitatiboa, jarreren aldetik ze jarrera ditugu, nor, argazki bat egiteko, baina gero ere, neurketa batzuk egiteko, eta jakiteko ze pertsona dauzen prest, guri laguntzeko, edo guri baino gehiago euskarari laguntzeko euren klubean. Zalantza barik, gero ez direlako gune euskaldunak bez, eta detektatu behar dituzulako jendea oso zaila da gune euskaldunetan nolako gauzek praktikan jartzie, pentsa euskaldunak ez dien ere muetan bebai, basabiltzatela nien horretan. Azkenengo bi aste burutan gainera partidutara gonbitea luzatu diogu gurasoei, eta ikusi dugu gurasoak eskatuta dauzela gaionagaz, parte hartzen dute, jartzen da hori epatina, registratzen dugu, etxekoak, kanpokoak, eta inkluso saiatu gara, bebai, aukera zegoen lekuetan, bosgore joetatik partida komentatzen euskeraz. Bebai, holako giroa sortze, ostras, zelan belarria itxeko azken baten, ezta? Eta horik erresteko, bai gurasoei, gurasoak gero animo oiuak, eta bebai euskaraz itxeko, bebai horritxo bat prestatu dugu, zelan esatien deren oiuak eta gure itxuleta bezala laguntzeko, baina horrek eragina izan dezan batez ere barruan, ez? Eta barruan zein dan eragina, hori, ez lehen esan dutena, jokalarien arteko komunikazioen euskararen presentzia hobetzea, jokalari eta entrenatzaien artekoan hobetzea, eta entrenamenduen zuzendaritzan eta partiduen zuzendaritzan entrenatzaileak ere urrats hori ematea, ez? Ez horizonez egun aukera hori dekogu, ez? Ezagutza aldetik, jokalari eta entrenatzaile gehienak 40 urtetik berakoa dira, batez ere juveniletatik bera, hortxe dauzela elkarte gehienen talde gehienak, eguneko laro gehia hor batzen da, maia horietan. Eta horren eguneko laro gehi laro gehieta marra entrenatzaien partetik, eta ia eguneko egun jokalarien partetik ezagutzen dute hizkuntza. Beraz oso aproposa
horrelako jolas bat planteatzeko. Zuketan nahi mikrofonua jarri beharko eskaralako nizilzen, ez bat ez besti, eh? Dinote, beharko, ez da? Kafe baten aurrin edertu hitz egingo genuke, bai, zerbeza baten aurrin asko zobeto. Zuen Mongoliako bidai hori beste baterako utzi behar dugulako, denpora bat egiratu nahi, Juan Jori begiren nahi, Juan Jolarrea prez daukagu. Historiara guaz, ez ezagutzen zariela, bai zera? Ikustezu, mundu, espainiolu benetan, benetan, eh? Irakasleona, izango zan. Bai, bai, ez da. Ez izango da, ez izango da. Aro gara ikide guztetan jaten, berak erdia oroa gonten dago, eta asko destinat. Ondo, ondo. Bueno, jake denbora barrik elitxo garen, behintzete, kamisetik ekarri dugu gaur laotra miradako, eh? Eurentzako agur bat, zaskenean, aipatu duzun Mongoliako abenturie... Eta horreko zara guntxu baten kontaten hori? Bai, horreko gara, ba... Tranquilo horretako zehor badaue, bai, igual, tomate handiz, eh? Bai, lanien dauzen, gobernuzkanpoko erakunde bat Durangaldeko bertan daulakon lanien, zuek, bueno, bizikleta mendi, bizikletigaz karrera bat egin duzuelako, betete martxa bat, oso gogorra, esateko bertan biziren umiek zegoera gogorretan dauzen bebai, euskal erakunde bat bertan laguntzen dau, irudi ederrak, abentura ederra pasatu duzideko ikli, eta... Agustu nahi ginen anta... Ia basatu ziren kontatzen. Eta batez ere eukien, ba, momenturik onena, eskolara bizitizen zen, ume... Txarto esan dago ez gaitu deitzen diren horiek, zuzenean bizitatzera, hemen fondo batzuk eta batu gendu zalako, laotra miradaren bitxartez, han hobekuntzak eta itxeko. Eskola bat bilakatu dute eguneko zentro, da eguneko zentro erdi eskola, erdi eguneko zentro, baina batez ere duintasuna eman dutzi ume horri, ze bestela ganez dekia eskubi eri... Bihotzan klak eginda, etorri zarete danok. Etorri zara, zerbe, bihotzean klak eginda, eta gonbidatuko zaitugu.